Alase bizi naiz ni neu ere, hegazkin batean, esan zidan Fionak. Galestarra naiz, San Paulen daukat bulegoa, eta senarra New Yorkekoa da. Hegazkinetan bizi dira batzuk, itsasontzietan besteak. Oraindik orain aurkitu dute marinel bat portuan itota, herrian. Oharkabean igaro da iaia gertaera. Marinela etorkina zen, eta ontzian bertan bizi zen. Izena bizenak ere bazituen, baina ez zuen etxerik. Lan egiten zuen ontzia zen haren bizilekua. Norbaitek haren bila jo nahi zuenean txalupara joan behar zuen. Ez dakite ziur nola ito zen gizona. Badirudi gauez ontzira sartu nahi eta laprast egin zuela. Zorigaitzaren kontuak. Eta burdinazko ontzien artean zendu zen. Gauza garbirik ez, hala ere. Gizonura ontzian bertan bizi zen, baina ez da bakarra, gezurra badirudi ere. Marinel asko dira oraindik ere ontzietan bizi direnak. Antxe egiten dute beharra, eta bizimodua ere antxe. Baita ontzia portuan dagoenean ere. Lehorreratzen dira aldian, ostera egiten dute tabernetara. Aldi baterako atzean uzten dute bakardadea, eta iluntzean itzuli egiten dira ontzira lotara. Lazgarria egin zait beti etzerik ez duten marinel horien bizimodua. Ontzian bizi dira, eta ez dute sustrairik bota lehorrean. Ontzia portuan dago, uraren gainean, eta marinelak ez du muga zeharkatzen, bere bizitza portu horretara lotu nahi ez balu bezala. Behin-behinekoa da haren bizilekua, haren etxea ez dago lurraren gainean eraikia. Etxeko zutabeak ez dira irmoak, ez hemen ezan, uraren gainean beti.